Eta Leire, behin New Yorken egonda, zein izan zen Agirren helburua? Hasi izan klasiak ematen Kolumbiako Unibertsitatean eta Euskal Herriaren inguruko historia bat idazten, baina benetako helburua zen Estatu Batuarrekin harremanak izatea. Batetik aliatuen aldeko laguntza bilatzeko eta bestetikan Francoren erregimena edo botatzeko. Espioitza lanetan ere aritu ziren, ezta? Bai, hala da. Espioitza edo informazio agente bezala aritu zidan laguntza horren truke eta diruaren truke. Hasiera baten gerra garaian nazien eta frankisten inguruko informazioa ematen, eta gerora, gerra hotzian ja komunisten inguruko informazioa ematen. Guzi horren jakitun bazen Agirre, noski. Bai, noski. Bere gizonak ere bai, New Yorkeko egoitzan zeuden gizonak batez ere juten zian bileretara, baina bera ere bai bildu izan zen Estatu Departamentuko ordezkariekin bai. Eta 1945ean, bigarren mundu gerra bukatzen denean, naziak mendean hartzen dituzte aliatuek, zer nolako giroa dago Euskal Exilioan eta batez ere Agirre lehendakariaren inguruko jendean artean? Urte horiek dira, bigarren mundu gerra osteko lehen urteak nire iritziz itxaropentzuena behaientzat. 56an bueltatzen da Agirre Parisera, eta zergatik itxaropentzuak? Batetik, aliatuek irabazi zutelako gerra eta behaiek pentsatzen zutelako aliatuek sekula ez zutela onartuko Francorena bezalako erregimen fascista bat. Hori batetik eta bestetik urte horietan sortu zian hemenka Europa batu baten aldeko proposamenak, Europa federal baten aldeko proposamenak eta behaiek pentsatu zuten itxaropentzu Euskadik zerrezan azakala Europa federal hortan, beste nazio bat izan zitekeela Europa hortan eta oso urte itxaropentzuak izan ziren bai.